Bueno, eurak ondo itxi dira, ia partidu hasieratik guk eraman dugu pisu guztia, eta, bueno, gero gol horrekin aurkitu dira, eta horrek eman die indarra jarraitzeko, ez? Eta nahiz eta berdin dut bigarren zati osoan euren zelaian egon, eta bultzatzen egon, ez da izan erreza, ez eurak oso atzean sartuta zeuden, eta atzean ondo defenditzen zuten, eta, bueno, taldeak alegina indu, eta bueno, gertu egon gara, bigarren gola sartzetik, baina ez da posible izan. Esan duzen bezala, bigarren zatian gertu egon da, baina azkenean, Bai, txarren emaitza ez, taldeak egin beharreko, azkenean ia partidu hasieratik euran zelaian jokatu dugu, eta bueno, eurak oso ondo defenditzen dute, arean bagenekien, eta ez dugu aurkitu azkenean bigarren gola, nahiz eta saiatu eta bukaerara arte aukera batzuk izan, ez dugu klaridade hori euki azkenengo metrotan edo azkenengo momentuan bigarrena sartzeko ez.